eskoriatzar bat, 30 urtekoa eta bizikleta sale bat. Ekainaren 22an, Quebrantahuesos inzeben mendiko bizikletaz, eta zuzeu behar harrituta geratu zinen egindako denporiakin. 5 ordu 42 minutu eta 26 segundu. Bai, indala 3 bat urte lagun batek proposatu zuten mountain bike hasitzeko, eta urtia pasabala gauza bategatik izan, beste bategatik ezin izen hauen. Eta aurten azkenien lortu fatia mountain bikeaz, eta nagoen espero denbora hori itxia. Mountain bikeaz espero nagoen txarrau, eta azkenien eguraldi honak eta beste baldintza batu gaitxu, denbora hori toka usan itxia, eta nagoen espero. Ze errepideko bizikletiaz, zein da zure denporia Quebrantan? Uste dut, 5, 30, 35, ez nazo ondo geratzen, horti izan. Eta mendiko bizikletiakin, gogorra da berez, proba hori, baina? Nire asmoa esan, gogorra badaki dela, nik nagoen ustein beste sufriruko dena benek, azkenien errepideko bizikletiaz, grupo txiki baten basaz, beti toketa gatzu errelegora pasa, eta alako bintzen musua gehiago berakustia, eta mountain bikeaz eskuzan hauken, errubera bateko, baina gero konturatu nintzen, deskansotan, aldapa beran be, mountain bikeazen nagoela deskantzetan, orduen behin nindut eta gehiago benaz nahikoa sufriru bat eta. Bai, Bai, bastante sufriru nagoen, batez be azkenengo mendatien portaleten luzia da, 28 kilometro, eta azpitxi goraino nire sentsazioa esan behintzet, denbora zuen gantxuak ifan nintzen, alimitien. Baina, bueno, Agantziak entu dozu behintzat. Bai, jain dut eta esan zuten berri zenez bueltako. Bueltata manaz, errepidekoak bueltako naz. Ze gainera, hasi gara ez, gero ez da gehiago klasikoetan ikusten jentia bizikleta elektrikoekin, baina ez da normala, olako klasikatan jentia mendikoa zibiltzia. Ez, a ber, elektrikoak eta gero eta gehiago ikusten di, baina justo martxa hori errepideko martxa bada eta mountain bike batzuk ikusten die. Baina ez da normalena, Orduen apur bat arrarua izan zen. Bueno, Quebranta streaming bidez emune behin eta streamingan euen komentaristia be, harrituta geratu zen, zuzeu taputxo baten agertzen zara, mendiku bas ikustiaz, ez? Gainera ustot Samuel Sánchez zala, Euskal Telebistako eta apur bat harrituta geratu zen. Bestiek esan zaben, barreguri aguro kenduko jatela eta arrazorik ezakon falta, aguro kendu jaten eta. Quebrantako erronka hau aitzakix esan da zurekin berba iteko, baina zure txirrindulari ibilbidea mendiko bizikletakin hasi zen. Oin berriz be mendikoakin bukatu dugu momentu honetan, baina hala hasi zen, ez da konta idazu? Hasi nintzen gaztetan, kadetetan egolan hasi nintzen mendiko bizikletaz, eta horri nagoen 2-3 urte, eta gustora ebili nintzen. Baina, gero pentsatu nagoen errepidera pasetia, eta hor beste urte mordo bat indo, eta afiziona dugu mailan, eta hori bukatu zen, eta gero honitzen urte erdi, urte bete apurra lasai, eta gero berriro beste lagun baten bitxartez hasi nintzen mendiko bizikletaz, eta mendiko bizikletaz segirutu, eta gustora. Hasierako mendiko bizikletako urte batzuk hemen, Dorretako amataldian egin zinuzen, eta gero errepidera pasau zitzen, hobeto, erosu hau. Erosu hau. Dorretako amabe gustora ebili nintzen, bisetan gustora. Egisa da bai, igual gero afizionatu mailan beste exigentzia maila badagoela, eta bat da maz hobi, eta bestia afizionatan ja beste helburu bat zogokot, profesional mailara iristia, eta hori politxa da. Ze mendiko bizikletan eta errepidekuan, ibiltzeko moduak diferentiak dira? Bai, bisetan emon bide pedalak, baina, lasterketa errepidekuan igual bai da erresistentzia gehiago biozun modalidade bat, eta ez dira esplosibo bada. Eta gero mendiko bizikletan teknika asko sartzen da, nire adibidez, behin errepidekoa itxita, inbeste urte egon ostien, eta mountain bikein hasi, kosto jaten berriro moldatzia mountain bike urtetxo bateko transizio bat berri zen hauen. Errepidean maila guztixak pasasi zinuzen, eta heldu zen Fundación Alberto Contador taldera joateko aukera amateur mailara. Aldaketa hundixa. Maila iguala zen, ekipoz aldatu nagoen, nire direktoria zen Gorka Beloki ekipoz aldatu zen, eta niri aukeria muztien berekin fateko, eta nagoen pentsau, azkenien nire bigarren aita bat moduen zen, eta urte bete fanitzen ara, eta oso gustu. Lezin asko ekin nagoen, eta hori gana, baina oso esperientzia politxa izan, eta gustora, rekuerdo politxa duket. Baina azkeneko urte horretan behintzat ja exigentzia maila aldatzen da, helburuak aldatzen dira, konpromisua beste bada.
batez be norberak aldatzen dago bere buruakiko. Azkenean ikusten duzu gero eta gertu hau pauso hori profesional mailara pasatzeko, orduen norberak bere buruai beti apur bat ez dut itxentzo. Eta bai. Eta heldu zian lesinuak. Bai, Bigarren karreran, ukalondua dislokau zeben. Bai. Hori da ondo hastia. Bai, bueno, lehen hau astu gaten esatia, neguen autobus batek harrapa zuzten. Eta... biziketan zijoia zela? Entrenatzen, bai, eta metakarpiano estezelan ditzen den, azurra eta portu nahen. Eta gero, pretemporada, segin hauen, ondo jarri nintzen, eta bigarren karreran kaida bat egozan, eta ukolondua luzeu nauen, eta apurtu. Eta, hor gero maiatzera arte geldi, berriro retoma, eta azkenien izan temporada bat, arrankapara askoekin. Azkenek urtia gogorra orduan. Bai, oso gustora ibili nintzen, baina bai, eroriko askoekin hauen, eta gero entrenetan nivel bat emuten hauen, eta karreretan enauen lortzen nivel hori emute, orduen oso frustrantia izan zen alde hortatik niretako. Eta erabaki zeben, nahikoa zala? Bai, azkenien ikusten duzu emaitzak eta zure maila ez dela azkenen urtetan modukua. Gero eroriko morduan eta azkenen horrek itzentzu buruei buelta asko mutia, plantetan duzu lagunak juergan, o afaltzen, o familixia, eta zu beti lehonen ez dakit nun karrerak itzen, eta ez duzu, iguale ordua biziletan ibili, baina lagunekin egoteko bai, eta mintzete exigentzia maila hau itxi. Amatur mailan egozaien urtietan ikusi duzu, gertu, profesionaletara saltoiteko aukera hori? Bueno, gertu. Bai, gertu ikusten duzu beti, baina egisa da enazela izen inoiz oso irabazlia. Osa, sprint baten heldu ezkero bi, beti ingonan bigarren, eta heldu ezkero 10, 10garren. Normalien askotan heltzen nintzen, lehenengo grupo hortan igoten bastante ondo molatzen nintzelako, baina gero oso motela nintzen. Orduen, claro, ikusten duzu gertu, baina ez, gero bakitzu askarra zare eta orduen, gero balixo buena irabaztia da, orduen ikusten nintzen, baina ez. Nolako ziklistia zitzen orduan? Edo zara? Ba, oin aldatuten da, edadiekin. Lehen ikusten nintzen igotzailea. Bai, igotzailea, holan, asekaz. Gero askarra nintzen, langilea bai, ekipuen jende hona aukidau eta langilea bai, baina hori langilea eta igotzailea. Eta hoi, ez dakit edadiekin, pixu gehiago hartuta igual, egoto bizina zelako, oin askartasun hori badauket. Nik uste oin doketen askartasunakin lehen ibiliko anitz, igual esos gehiago egingo nabolaz, nik uste baiet. Baina, bueno, oin gustora nabil montanbaikin eta niko. Berriro, deskubri duzu orduan mendiko bizikletia? Bai, zantzuten muen lagun bauketara maizon bera ibiltzen zela konpetitzen, eta berekin hasi nintzen, eta hori, lehen gurtia kosto gaten, berriro teknikoki eta oitzia, enauen, gustora biltzen nintzen, baina nik uste nauen baino maila txarra emoten da karreretan, baina, bueno, urtia pasau ala fanitzen hobetzen, eta oin gustora asko nahi. Konpeti egiten duzu hondiok? Bai, lehen gortetik ona apurtxoa listoia bat jaudot. Ibilinaz bebai urte batzu montamekien arata ona karrera mordo bat itzen, eta hori nahi momentu baten gustora nahiela biziletan, baina urtien karreratxo batzukin da hola monuak entzeko ja neku dauket. Erronka salia be bazara, bueno, zu edo eskoriatzan behintzat. Ze hemendik Kobadon gara joatiena eta Turmaletera joatiena, hola, besteri barik? Bai, bakitzu, afain baten apurtxoa gehiago beran eta holako gauzak urteten die, eta bai, 2 urtetan nindau, eta azkenen gurria Turmaleteren gauen, eta guztetak gaku. Azkenen beste ambiente da, lagun artien, eta hori erronka politxa die. Eta ez da kompetizio antzik, eta politxa izaten da. Ez dut, galdetu mia dotzut, holako beste apustur ematen jozue oin San Pedroetan edo? Ez, aurten ez da urten holako ekoingoz, ez da urten. Urteten basan be gustoren goan, baina aurten engoz ez da urten. Ez dakit urtengoan hemendik eta abustura bitartien, baina engoz ez. Holako erronka batek baina prestaketa importanti eskatzen dau. Bueno, azkenien... Ezagura dut, fizikoki, baina bestela, azpiegitura aldetik. Bai. Osa, fizikoki azkenien ibiltzen bazara itzen dozu, azkenien ez da karrera bat, orduen tranquil, egun oso hartzen dozu eta itzen dozu. Baina bai, atzetik lagun asko daukau laguntzen, furgonetia, zabito jomentza ipini, ordu asko, guk itzen dugu ordu asko biziletan, baina eurak ordu asko kotxietan, eta bai, azkenien eurak be merito asko dauki. Eta gero bukaera gainera, ez lautadan, Lagozen, Kobadongan goixan eta Turmaleten goixan. Bai,
Bai, lagozen gainera toko jakun eguraldi txarra, lanbrua zauen, baina igo ginen. Eta gisa da turmaleten, behin asmoa zen Otxagabiatik eta Pasetia Frantziera, baina eguraldi txarra zauen Frantzian. Orduen, luzatu gauen Sabinan igora eta Portaletetik, baina behin Frantziara pasau hostien, Frantziako zati dana ebili ginen euri azpixen. Eta heldu ginen luzera, eta plantea bengo, nigo ero ez. Eta berandu zen, baina batzuk esango gaben ez ez, egisa beste batzuk, baliento batzuk, igo zela gora. Ni enitzen igo. Bueno, ordu hartan turmaleten egon zara. Bai, sarritxan egon, eta pentsagaten eguraldi horrekin eta ez ustela beteten jan eguen gauela, 400 kilometro egin gauen, eta azpixen geratu ginen eta gustora. Bueno, esan duzazulen, listoia jeiste zoia zela purka-purka, adina eta beste kontu batzuk. Noiz arte, biziketan? Biziketan, ez dauket helmugaik, aspertu arte. Esan zuten moen listoia baja bat karreretan, baina egunerokotasunien nahiko antzere biltzen naz. Bada biziletan oin apurtxoa korrika da zinaz, baina beti biliko naz saltza hortan. Eta bestela beti dauz mendi lasterketak, ez? Oin oso moduan dauzela. Hori da, aurten apunto nintzen mondraitzen eta aloinan, eta gero neumonia bat harrapau nagoen, eta ezin izen nagoenik. Eta, baina, esan duzu moduan daz, eta hurrengo urtien igual bat eman proba dukat, seguramente. Adi, ongo ara. Iker, eskerrik asko. Zuei.